Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Baitu, beste urte betez, hemen gara. Bai, Elkarri begira. hori da. Eta batzuk bintzat entzuten egongo dira. Eta entzuten egongo diena da, 2000 garrenak 26 bete berritan dela, guk ere pentsatu dugu, urte berri honi gure entzulek ondokin dizaioten, kementxu eta laitxu, zertaz itzengo dugu, lehendabiziko saioan nola pizkat, haiek ere urtea ondo az daitezen eta. Urteko egun tristeenaz. Ondo dago, bajo astea, gero handik aurrera dana gora. Dena ona. Bai. Konkretuki, aurtengo urtarrilaren 19an, natorren astean beraz, Blue Monday ospatzen da. Literalki astelen urdina, baina polisemia badakizunlakoa da, eta astelen goibela, astelen tristea moduan itzul daitekera. Urteko egunik tristena omen da, urtarrileko 3. astelenean izan ohi da, eta horren jatorri historikoa bilatzeko gogoa piztu zidan, jakitak ja gainean daukagula eta hori, eta jatorri historiko horik ez dauka. Ez, hori gai honek ekarri dan lehenengo decepzioa ez azkenekoa. Jatorri zientifikorik ere ez dauka. Kontua da, lehenengoz 2005ko urtarrilaren 24an ospatu zela, edo izan zela, eta Cliff Arnall Cardiffeko Unibertsitateko irakasleak planteatu zuela. Arnallen esanetan, datu hau bidaia agentzia bati, jendeak bere oporraldiak noiz erreserbatzen zituen eta oporretarako joerak zein zen jakiteko sortu omen zuen, eta ekuazio bat sortu zuen hortarako, eta ekuazioaren emaitza zehazteko hainbat faktore kontutan hartu zituen, tartean eguraldiaren baldintzak, esan behar dugu, ipar hemisferioan ari gerela, Hori da. Importadun hemisferio bakarra. Vale, horta zegara. Besteak... Bekoan beltzak eta pobreak daude. Eta australiarrak. Oiek. Eta kanguruak. Oiek txuria dira eta orduan salbuespena dira. Eta, jatorrizkoak ez, baino... Erotuta daudenak. Beste bat, zor maila, hau da, gabonetan normalean ez, zorra pilatu hoi da, eta orduan berak zehazki pilautako zorra eta ordenketa ahalmenen arteko ezberdintasuna. Jarri zuen ekuazioko aldagai moduan. Eguberritatiko ordura arte igarotako denbora, eta urte berri egunean denok geure buruei egiten dizkiogun proposamenek porrot egiten duteneko denbora epea. Klasiko bat. 2 astetan ja. Izan Manuel, txaropen txikilla, 19an baldin bada. Gimnasioan apuntatzeko eta desendo apuntatzeko aukera. Beste aldagai bazan, neurriak hartzeko beharraren sentipena. Ikusten dugu ez diala oso kontzeptu zientifikoak, formula hori sasi zientziata jotzen da, baina 2005 bertan, 2005 urtean bertan, bidaia agentzia batek, SkyTravel, agentzia britaniarrak, publizitaterako baliatu zuen kontzeptua, Blue Monday kontzeptua, ulatx izan zen, kontzeptua argitaratu zen lehen aldia, eta gaur egun bilaketa egin ezkero, bidaia aplikazioak eta hotelkateak ageri zaizkigu, urteko eguntxarrena gainditzeko bidaia eskaintzen. Hau da beste asmakizun bat, saltzeko. Produktua saltzeko, Black Friday-a bezala, Black Friday-a aste osoa eta hilabete oso hartuko du. Cyber Monday-a ere badakagu, beste astelen bat, gailu elektronikoak eta erosteko. Egia esan guk ez daukagu bidaio egin beharrik, guk esaten guk urtarrilaren amaieran, urtarrileko azken ostiralean, ospatzen dugu. Hori da, argia sariak. Hori da, orduan daukagu gure Happy Friday partikularra. Oso happy, batez ere zuk aurkezten duzunean. Baina aurten ez dut ez aurkeztu behar, guztiz happy. Happyago.
orduan, buratu zitzaidan, badagoela astelena eta urtarrila lotzen dituen esamolderen bat, edo ez, pixka bat, ez jatorri historikoa, edo aztertzeko, urtarrila astelen luze bat da, edo halako zerbait. Eta bilatu nuen, nork esan zuen esaldi, olako esaldi bat, ez? Topatu dudan gauza bakarra izan da Pinteresteko inspirazio esaldi bat. Urtarrila astelena bezalakoa da, baina luzeagoa, dioena. Eta Redditeko inkesta bat ere bai. Urtarrila hilabeten astelena alda, galdezezan. Eta oso interesatuak egon zeate, erantzuna baiezkoa atera zen. Baizta. Nik espero nuen zen, Einstein, Voltaire, Churchill edo antzeko gizonezko ezagun baten aipua izatea, ez horrek ematen bai dio garrantzia. Baina ez. Ez da hori ere. Ez. Baina, bintza, nekien, beste aipuen beste klasiko batek, Aristotelesek, ez zuela esan hori, zergatik, gure astea, eta beraz, astelena, erromatarrek asmatu zutelako. Aristotelesek ez zuen astelenik. Ez. Baitu ze ondo, bere alde. Esan dut erromatarrek asmatu zutela, baina zehatzago esan da izenak, astegunen izenak erromatarrek asmatu zituzten, ze zazpieguneko astea lehenago astronomo babiloniarrek planteatu zuten lehenengoz, eta erromatarrek izen horiek bere mitologiatik hartu zituzten, eguzkia ilargia, Marte, Merkurio, Jupiter, Venus, Saturno. Inglesezko astegunen izenak atera dira danak, horrela. Eta guretako batzuke bai. Bai, zehazki astelenari dies lune, esan zioten latinez, dies lunis zen latin arruntean, eta beraz, ilargiaren eguna, ez? Eta gaur egun hizkuntza gehienetan ala esaten zaio, ni uste dies lunisetik gertuena diluns izan daiteke, katalanez, baina lunes, gazteleraz, lunedi, italieraz, gero, inglesez, Monday-etik dator, alemaniarezko montaj, frantzesez ere lundi esate zaio. Encore bourré d'hier, je me réveille la tête en bois, je suis pas fier. Encore bourré d'hier, j'ai besoin d'un matin pour me ranger, d'un lundi pour tout changer, d'un lundi pour tout changer, d'un lundi pour tout changer, d'un matin pour me ranger, d'un lundi pour tout changer. J'ai besoin de toi pour me sortir de là, sous-estimé comme un billet froissé. Besoin de Euskarazkoa onena. Beti bezala gu zehatz. Aste lehena. Hizkuntza gehienetan Jainko Paganoen izena dituzte, eta baina egia da beste zenbait hizkuntzetan tradizio judeo-kristaua errespetatzea erabaki zutela, azkenean fedun zintzoak izatea, ez? Eta tradizio judeo-kristauaren arabera larun bata da atxeden eguna, ez? Sabata. Bai. Eta beraz, astea igandean hasten da, eta astelenak asteko bigarren eguna izan behar du. Besteak beste, hebraierak, grekera modernoak eta portugesak hartu zuten bide hori, eta portugesez astelenari segunda feira esate zaio. Ara, bera. Bai. Oso nahasgarria iruditzen eri. Bueno. Bai. Aiei ere bai, gurea. Segurazki, bai. Beste batzuek erabaki zuten orden kontuak baztertzea edo ez hortan sartzea, baina igandeari ala ere referentzia egitea, eta turkieraz, eslovieraz, errusieraz, polonieraz, astelena da igandearen ondoko eguna, edo ondorengo eguna. Bueno. Eta, zuk esan duzun bezala, Euskaldunak ondo gabitza hortan, ze ofizialki ISO 8600 bat estandarran arabera, hau da, ofizialki, nazioartean, astelena asteko lehen eguna da. Tak.
Eta oso hizkuntza gutxi dira, astelehenari izen zuzena jarri diotenak. Txinera, Ungariera, eta gu. Eta gu. Astelena, bai. Astelena da arratsaldeko 7:00 horma zurien artean hasia naiz hitz hauek zuri idazten ea ez dudan ezer ere esan dugu hasieran astelenaren inguruko legenda beltzaren jatorria pues ez dela oso garbia, baina niri bintzen daiko garbia eta logikoa iruditzen zaita da gehienontzat atxeden egunaren ondoren datorrela eta kosta egite zaigula lanera joateko jeikitzea besterik gabe. Baina batzuei iruditzen zaie fenomeno sakonagoa dela edo hori ikusi nahi izan dute asteleneko, maldizio, madadikazio hortan eta zerrenda bat osatu dute astelenetan oso gauza txarrak gertatzen direla azpimarratzeko. Berez, asteko beste dozein egunetan aukeratuta ere, berdin osatu daiteke zerrenda hori edo luzeagoa edo nahi duzuna. Hau dakatena da, aspermena jota. Bai. Ordu zerrenda bitako gauza batzuk aipatu ditut, adibidez, 1909 Dublinen Obairn klaneko kidek berriki Bristoletik, beraz Inglaterratik, irira datutako 500 kolono hil zituztela, eta sarraski hori, astelenia izan zela, bai. 1952ko apirilaren 8 ere astelena izan zen, eta eguzki eklipse dutela izan zen. Hori txarra alda ba. Bueno, aurreko podcastera esan genuen, Julio Cesar hiltzenean ere eklipse bat izan zela. Ja. Bueno, polita da, ez? Bai. Hiltzen ez pasera, bai. Hiltzen ez pasera, hori da. 1954ko maiatzaren 17an, eta oso gauza importantea gertatu, estatu batutako auzitegi gorenak erabaki bat hartu zuen, hegoaldeko estatuen eskola segregatuen aurkako neurritxo bat izan zen. Baina, ezaguna izan daiteke ze John Bell Williams, Mississippiko kongresukidea, etzegoelako ados hartutako neurriarekin, eta berak erabilizuen lehengoz, astelen beltza terminoa. Ez dakiguna da, bera, arrazista izanik, hitz jokoa propio egin zuen ala ez. Eta kolore hori, bai. Txetxuria beti izan da beste zerbait adiazteko, ez? Justo beltzaren alboan. Bai. Bueno, beste data asko ere ez, daude zerrenda hortan, ez? Azkenean betelana egin dute hortan, zerrenda hortan, eta betelana egiteko baliagarriak izan dira bereziki burtsaren berakadak. Ez? Astelen beltza, burtsaren berakada atorkizu gogora, baina niri burtsaren berakada nabarmenena 1929koa ostegunean izan zen, ostegun beltza. Bai. Zerrenda hortan, astelen beltza deitzen diote 1929ko urriaren 29ari, berez, krasha izan zenean, ez? Edo berakada hasi zenean ostegunean, 25ean, eta justo astelena azkeneko guna izan baldin bazen, berakadena, ez dakit, ezin diogu astelen beltza ditu, ez? Grisa. Grisiluna nahi baldin badezu. Marroizka. Bai, ez daka zentzu handirik, baina zentzu gehiago daukana da 1997ko urriaren 19 hori ere astelena zen, eta benetan burtsako astelen beltz nagusia izan da hori, ez? 2008ko irailaren 28 ere bai, 2011ko abuztuaren 8, eta azkena... Krisi. Bai, 2025ko apirilaren 7. Izan, omentzen, Trumpek ezarri nahi zituen tarifak, zerga igoerak eragin zuten hori, batez ere Asiako merkatuan, eta aurreko asteko burtsa jarduera merkatu horietan Asian berakada handiarekin itxi zen, eta astelenean munduko burtsa nagusitan nabaritu zen hori, baina esan behar dago, etzela espero bezain bortitza izan, azkenean burtsak baditu ez, autorregulazio mekanismoak, eta etzen hain besterako izan, baina badakizu, zerrenda hori puztutzeko barrura. Wish
Beraz, norbaitzuek konbentzitu nahi gaituzte astelenak ez ezkigula gustatzen. Triste nahi gaituzte, Bai. Baina gero, norbaitek astelena gustatzen ezkiola adirazten baldin badu garbi, esan behar da nahiko modu erradikal eta bortitzea, baina zigortu egiten dute. Bai. Eta hori gertatu zitzaion, eta gertatzen ari zaio oraindik Brenda Spencerri. Eta izin da. Brenda Ann Spencer, bakizu, bi izen jartzea gustatzen zaiela. San Diegon, Estatu Batuetan, Kalifornia, jaio zen, 1972ko apirilaren 3an, eta 16 urte zituela, 1979ko urtarrilaren 29an, astelena zen, Ruger 10-22 fusil semiautomatikoa mira teleskopiko duna, eta 500 munizioa hartu zituen, esan beharra dago hori zantzela aitak, 1978ko egu berritan oparitu ziona. Oso opari egokia, 15 urteko neska baten zat. Ez un jakingo, zer oparitu dena izango zuen. Asaltoko fusil bat. Bai. Eta etxeko lehiotik tiroka hasi zen, parean zegoen eskolara, ez? Parean zeukan, Cleveland Elementary School, eta 6 ordu eman zituen, tiroka. 6 ordu eman zituen tiroka? Bai. Ondo. Gero bestea, hola. Eta eskolako zuzendaria hil zuen, Barton Brack izenekoa, eta Mike Suchar atezaina ere hil zuen, eta 8 haur eta polizia bat ere zauritu zituen. Bai, ikusi dizut hola keinu bat, esan dezu pena, polizia aurreko zerrendan ez egotea. Bueno, osabila zela. 6 ordu tiroka. Bai. Eta bi bakarrik zehatu. Eta mira teleskopiko duna zeukan. Gainera. Bai. Agian erosizion, ferietako eskopeta bietako bat. Bai, eta pentsatzekoa da, bai zuzendaria eta bai atezaina handiagoa zirela, ez? Eta zorionez, aur txikiekin ez zuela inbesteko. Zailagoa harrapatzen eta bai. Bueno, kontua da, atxilotu zutenean, tiroketaren arrazoiaz galdetu zioten, eta berak hauxe erantzun zuen. Ez zaizkit astelena gustatzen, eguna animatzeko egin dut. Agian zintzoa izan zen. And he can see no reasons, cause there are no reasons. What reason do you need to be shown? Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like Mondays. I wanna shoot the whole day down. Abestia uneko ezaguna da, The Boomtown Rats taldearen abestia ezaguna nik uste izango dela. Bai. Eta taldea propio egin zuen abestia Spencerrek egindakoa kontatzeko. Falta zan hor, agian testu inguru pizka bat esaldien amaieran, ez? Zaizkit astelena gustatzen egun animatzeko egin dut, eta totu batu barra naiz. Bai. Ez, agian horrela beto lertzen da. Bai, gainera, nahiko oikoa dira, ez, Estatu Batuetan school shooting edo eskolako tiroketak, ez, fenomenoa, eta fenomeno horren aitzindarizat ere jo izan du askok Brenda Spencer, ziurrenik kasu oso mediatikoa izan zelako, ez, bat, ez da aitzindaria, ez da eredugarria ere, ze emakumeak neskek oso gutxitan, ez, izaten dira tiroketa egiten dutenak, eta ez zen eskolara sartu, bere, ez, zorionerako, etxetik, lehiotik, ez, mugitu gabe egin zezaken hori, baina aitzindariare ez da urrundik ere, 19. mendean dagoeneko hainbat tiroketa erregistratua daude, Estatu Batuetako eskoletan, 1970ko hamarkadan soilik 52 kasu izan ziren, eta aurreko hamarkadan, 1970ko hamarkadan, 102 kasu izan ziren. Eta hortik aurrera eta 2000 urtetik aurrera, Herrikirola. Bai, hori da. Beraz, Spencerren kasuan, beste guztietan bezala, milaka kasu horietan, azkenean, zati boste eginda, 120 astelenetan izango ziren, ez? Kontratuta eskolak asteburutan iztentziala. Astelenen, nirruz. Ezin zaio, gertatutakoa astelenari egotzi, eta zuk esan bezala, Estatu Batuetako arma politikari, ez? Eta jota daudelako hauek, janki hauek, jota daude. Bai. Hola, labur bildu behar dugu ja. Hori da, bai. Azkenean laburtzeko, astelena ospetxarrak ez du oinarririk, ez? Neko decepzionantea izan da gaurko podcasta, ez dugu mami historikoa ondiri topatu. Eso se kontatu dugu. Baina, eta gainera, onartu bertzaio astelenari,
abesti onasko inspiratu dituela. Monday, Monday, so good to me. Monday morning, it was all I hoped it would be. Oh, Monday morning, couldn't guarantee that Monday evening you would still be here with me. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.